Eguzkiak ura berotzen du eta lurrina sortzen da, euria sortu arte. Mendi gainetara euriak bi bide hartzen ditu. Bat errekara eta beste aintziretara. Gero mendi gainetik aintziretara eta handik errekara. Baina beti itsasoa bukatzen du. Uraren zikloa behin eta berriro egiten da. Eguzkiak uran jotzen du eta lurrina sortzen da. Euria egiten duenean mendietatik bi bide hartzen ditu. Bat aintziretara eta bestea errekara. Joaten dira eta aintziretatik errekara eta errekatik itsasora. Bukatzen dira bi bideak eta espero dugu gustatzea.